Kerman arropuzkeriatan. Kerman, mila esker Bilbo erakustagaitik. Mikel Pabloren lagunak nire lagunak dira. Hau sorte txarra, Bilbora etorri eta justu Mikel Pablori laneko bidaia egokitza ere. Ez kezkatu, gure kuadrillan elkarri laguntzea gustatzen zaizu. Baina lan gehiegi hartzen ari zara nirekin, Lasai, kanpoko jendea gure etxean ondo hartzea gustatzen zaigu. Begira, hau da Bilboko udaletxea. Antxadenez udaletxeko arabiar aretoa ederra da. Bai, oso polita. Ikusiko dugu? Baina nola sartuko garanela, baimenen bat edo beharko dugu. Ez, gure aitak esaten du, ondo esitako jendea non nahi ondo hartzen dute. Zuk uste? Bai, gainera, gure familia Bilbon ospe handikoa da. Eta orduan, berehala iritsiko gara arabiar aretora. Begira, guazen. Hainbat izenekin, pluraleko posesiboak erabili ohi ditugu euskaraz. Gure kuadrilan elkarri laguntzea gustatzen zaigu. Gure aitak beti esan izan du. Edota, gure etxean atzerritarrak ondo hartzen ditugu. Kerman, nik uste harrera kitaldi bat edo alako zerbait dagoela barruan, Nik uste ospa egin beharko genukela, Ospa, bai zera, sartuko gara. Honezkero badakite hemen inguruan nagoela. Baina, Kerman, hau harrera, musika, txampaina, bonboiak... Bai, hartu nahi duzuna, eta zerbait falta bazaizu, eskatuko dugu. Ez daki, nik agian gozorie beste norbaitentzat dira, Bai zera, hau guztia guretzat da. Venga, jango ditugu. Hartu, aurrera. Ongi etorri, jaun Andreok. Aurki etorriko dira, alkatea eta zinegotziak. Mila esker, inoiz ez didat alako harrerarik egin. Baina, tira, zuen karguengatik honezkero ohituta ere egongo zarete. Ze kargu? Irama, utzi, garikoitz, mendizabal, bakean. Bestela, txistularia despistatuko dugu. Nahi duzu txampain pizka bat? Venga, hala. Aditza nabarmendu nahi dugunean, egin erantsiko diogu. Hala, sartu egingo gara, esango dugu, kanpoan eskarela geratuko adierazteko. Edota, jan egingo ditugu, mahaian ez ditugula utziko jakinarazteko. Alkatea esagutza gustatuko litzaidake, baina agian lanpetuta egongo da. Auskalo, galdetu egingo dugu. Hori bai, lehengoan, gure etxean izan zen alkatea gure aitaren lagumina da. Hazen olako kontatua dituzun, Kerman. Hombre, Barkatu, baina zuetzara merkatarien elkargo ofizialeko idazkari nagusia, ez da? idazkari nagusia ez naiz. Baina, bueno. Izu, nun daude bonboiak? Begira, jan egin ditugu. Eta non dago xampana? Bukatu egin dugu. Lotzagabe galantak eginak zaudete. Gure benetako gonbidatuak heltzear daude. Baina, Onena dezute aretua ustea, mesedez. baina nahaztu egingo zinen. Irama, irten egin beharko dugu, Hala, venga, guazen. Baina, Kerman, zure familia Bilbon txita gurgarria zela uste nuen. Eta alkatea zure aitaren lagumina zela. Aizu, gauza guztiek dute azalpena eta ulertu egin behar dira. Gure amak esaten zuen... Hainbat izenekin pluraleko posesiboak erabiltzen ditugula ikusi dugu adibidez. Gure etxean egunero jaten dugu ogia, edo gure aitak urtero erosten ditu angulak eguberrietan. Bestalde, aditza nabarmendu nahi dugunean egin eranzten dugu. Adibidez, sartu egingo gara, esaten badugu, kanpoan ez garela geratuko esan nahi dugu. Edo jan egingo ditugu, esaten badugu, ez ditugula mahai gainean utziko ulertaraziko dugu. Argi geratu da? Ulertu duzue? Betikoa? Honekin edo arekin? Baina egin.